Ay, baina zer da, hau? Ay, ay, baina zertan bili binean atzo. Ay, eta, ho? Batzo legatu egin nuen, sei urte eta gero, por fin! Izu, eta ez du bat ere ipur ditxosia, eh? Zer izinen ere ipurdiari begira? Pintxapote, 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 nananan, glug, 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 glug. Zei pili ginen zutani atzo. Ez dakit, zer nore bile ginen, eh? Guazen gauzak kronologikoki ordenatzera, horrek lagunduko digu zer gertatu den jakiteko. Ordenatzea kostatzen zaik, baina irudi pila bat datozkin burura, eh? Pintxopote, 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 na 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 na, glo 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 glo. Txiki bat eta txera, buruko mina, baina zerritan gaude? Durangon gaude, gizona. Ez alduzu goratzen, Josemak esan zigun, ba, Durangora etortzeko bertako pintxopote ezagutze. Oi, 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 berez, eh? Nora bidaliko oteaiko, ba, zein misioak izkutsu egokituko zaigu? Gure nagusiarekin ez dago jakiterik. Aizu, Iruñan desente jan eta edan genuen, eh? Gaurkoan mesedez, xua bibiliko gara, eh? Nekatu xamar nabil eta gainera bihar konpromiso pare baduzka. Nik ere aste gogor xamarra izan dut, beraz, bueltatxo txiki bat eta etxera. Bale, ba, oso du. Hementxe da? Zer egiten dugu autotailer batean? Begira, gure nagusiari Jose Mari ospeak ez dio pakean uzten, eta bere lana sekretuan egitea erabaki du. Jose Mari klandestino? Bai. Inmigrante clandestino, Jose Mazpeitia clandestino, pintxopote ilegal. Xeri. Bueno, nagusi, iritsi dira zure aingeruak, Charlie? Gerotxoak, ni bidea horrek ustean ditut, beti bezala. Nora bidaliko gaituzu gaurkoan, ze pintxopote meka ezagutuko dugu? Bueno, ezagut ondarri bita Iruña ezagut ondoren, ni Durangoa jungo nintzen. Oh, Durango, eta zer du berezia Durangok? Hombre, Durango berez, herri berezia da, baina niretzako berezigo izan zen, garai baten. Hemen egon nintzen goenkaren, leku berri tabernan lan egiten. Nizu hasier, kobikara bidaliko nizuke. Kobika da, gaur egun, seguraski, Bizkaiko pintxo tabernarik onena. Eta Antoniri txantonesara bidaliko nioke. Oine, sukaldaria bertan da ona Ferran Adriakin lan egin omendo elbulin, baina gehiago gustako zaizuna pintxopotea izango da. Eta, erki jarri bat da. Erki. Bueno, ba, erabakita beraz, Durangora. Durangoko pintxopotera. Eta horrez agutzen haute eta txintxok izan, eh? Oh, bai, bai, bai. Txintxok izan. Bueltatxo bat eta etxera. Bai. Honek esaltzuen ba. Katu bat. Jader ringoz baina. Pintxon bat egin du berare. Katu pintxo. Bai, hori gogoan daukat. Bai, Jose Mazpeitiak Durangora etorri eta sua bibiltzeko gomendatu zigula. Bai. Lehenengoarekin kaso egin genion, bigarrenarekin ezain beste. Txikituta nago. Aur bat eta tigre bat bakarri falta zaizkigu, Resakonen Las Vegas filmea izateko. Uste nuen formalagoa zinela, eh? Ui! Ara bestea. Bueno, espero dut inor ezagunaz aurkitze hemen, eh? Ezaguna esaten duzula. Gogoratzen duzu Durangora iritsi eta berehala gertatu zitzaiguna? Sekulakoa izan zen gogoratzen? Ai. Bueno, Andoni, iritsi gara Durangora. De gastrobidaiako urrengo geltokira. Ez dut nik esango liburu eta diskoaren azoka egin behar estenik, baina esan lukete hube Durangon pintxopotearen azoka egitea. Hori bai izango litzatekeela euskal kulturaren alde egitea. Bai,
Pintxopotea azoka eta ondoan Kafeko Papuro antzokia, ezta? Ba ez legoke bat ere gaizki. Ai. Hori ez alda Marino Lejarreta? Ha, bai. Marino! Opa, Marino! Opa, Marino! Andoni! Andoni, utzi hozu pakean! Baina utzi pakean gizona, Andoni! Marino! Marino! Andoni! Egan gogor! Zasoien, zabezpeka guen lanetxe! Opa, Marino! Ege, Marino! Andoni! Baina... Baina non sartu da tipoa? Ez du beste beharrik, Marino Lejarreten atzetik ateatzea? Opa, Marino! Oie, galditu zer, eskerrak. Apa, Marino, bueno, nere umetako idoloa zer. Ah, bai. Bai, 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 bueno. Zu, fin eta sasoian zabiltza bendik, eh? Bai, bueno, egitek azazo erda. Jo, zein da sekretua, edana eta jana zaindu, o...? Danetik zaindu, baina jertzi asko egin, bai, bai. Ah, jertzi zio. Bai, kirola da, bai, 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 bai. Erki, erki. Bai, bak, izu, nire Durango etorri nahiz, pixka pintxopotea zautzea, eta bertako gastronomia ere zautzea etorri nahiz, ez dakit, zuk gomendatuko diazun ona jateko... Bueno, pintxo oso, txuletan bat oso zer, ez dok? Ha, ez da, gaizki ere, txuletan jatea, txuletan jateko toki... Hori, nire herri, famoso, berriz. Bai, berriz. Bai, bai, julike, Pedro Juan era, ozun bat, non bat jera. Pedro Juan era. Bai. Bueno, haizu, ba, laguntzen badia zu, gombidatu azaude, eh? De acuerdo. Bai? Bale, bale, bale. Arutza, do, nola? Arutza, zun bat, bueno, ba, sei biziletan, eta ni poliki, poliki, jun ez atzetik. Bai, poliki jun mesedez, eh? Astiro, astiro. Apa, bari, nahusti. Barkatu, etzen honba ikusiko tipo ero bat Marino Lejarreten atzetik korrika eta garrasika. Ke ba, ez dut ez ez ikus, ez? Ez, ez da. Ez. Ja, bere bila nabil, eta... Ara, ardiak. Bai, ardiak. Bai, kaixo. Artzaina zara? Bai, artzaina. Bueno, barkatu, galdetzea, baina familiatik datorkizu zena hori, edo... Bai, familia izate, ba, ikile da mama ibili ziren lehen, da gero sabiek eta jarraitu egin, da gero bain ontsa egu. Oiek baino ardi gehiago izango dituzu, ezta? Bai, barruan gehiago dago. Ikuste ai? Gure osur. Ah, bai, primeran. Hago ez. Bai, noski. Guazen, bueno, ni hasier naiz. Ni Gorka. Gorka, oso ondo. Vale, ba. Eta, zein da prozesua, jaten emateko prozesua egin, zein da? Ba, ez ez, sardi hartu da apurka-apurka joan botatzen. Ja. Bera, probeti gure osu, aprobau. Bueno, ez du zaila ematen. Beraz... Bueno, hemen bota. Apoen botaten da... Azen lle badoi aurrean antza da... Ja. Bihur bale. Ei, aizue. Bai, hoi da. Ja, baukazu hemen zer jateko, eh? Bueno, eta gaztaren prozesu hau... Ikustenik baldu, zeinan prozesua eta nun egiten duzuen da... Bai, aguro oso jongo gara, ega. Joder, oso ideia hona, beta. Buena, izu, zein da hemengo txuleten sekretua? Zergatik dira hain ezagunak Pedro Juaneko txuletoiek? Bueno, zehotzen gaukela ona erosten, bertako, aldala. Bertakoa. Eta zaporiuk indaitzela eta zamorri izan ditela. Eta ero ba ikatzaze erritzen ditugu. Eta, bueno, ba, beste historiak ez dauka. Ni ez dakit zuri, Marino, baina nahi ja gozea pixka baita, gozea pixka sartu zait, eta ez dakit ikusi ezakegu nola prestatzen ditu zuen, alkaso nola mozteitu zuen, parrilan sartu, bai? Bai, hau zako gara hor duen, horre, horre, Bueno, babentxe, kepa, a ber, nola prestatzen zuek txuleta famatu hori edo? Bueno, ba, lehenengo eta baina txuletiek komendi garri zela, eukinda izela, hogei egunetik, hogei tamar eguneko kamarie. Amurtso bat, okelaketa zamurtu bat ezan. Daero bestalde batetik, infiltrazio badukabe gauza derra da. Honek ez die piezak, normalien txuleta zinta die, dara, desberdine die. Baina, bueno... Oño, zabala, eh? Bai. Zaka, zaka, zaka. Jo, punteri hona gaina. Jesus, horrek denbora beharko ba, parrilla niteko. Bai, baina, bueno, normalien jentiek gutxin je gustatzen zaila. Ah. Orduen egiten dugune da, apurtxoa garbitu, honek ezkinako ipesatik egin du apurtxo bat, da, ba, apurtxo baten itxiko dugu bolan... Ikatza hutsarekin, ikatza besterik ez du. Parrilla honek ikatza bakarrekin, artien ikatza. Artu eta etzun ingo dugu, bilurlarik. Etzan. Etzan? Eta gero, ba, zarratu egiten dugu, keiego erantzak joan daitean.
Aizu, ez dakit, akikaso, nik probatu ezaket moztera edo zerbait ondartuko dut, edo? Ez, saietu, benaiz, Marino, eh? Saietu. Bizitzan den denik ikasi berdeta. Ia! Ia! Agire guztetako, benengoa! Ea! Hortxe! Hala! Bueno, eta ere zabala. Jo, ena, sartenien buelta da buelta, basura garri hongo da. Ez dakit, eh? Behin nasi haragia puskatzen da. Horako ez dakit, eh? Nik dakidan batzuen txandoa jarrita bezala. Zeitzurea, edera, edera, edera. Bueno, lan asko ez da, sukaldean. Bai, gainezka, gainezka. Bueno, izo bai, zaitugu gehiago entretenituko. Mila esker. Ederto. Gero esango diegu lankidei zemuzko izan da txuleta, eh? Ederto. Mila esker, kepa. Baina, gero arte. Bueno, Marino, venga, beldurri gabe. Venga, ba. Artu. Bueno, ziklista zinen garailean, etzina, noa askotan etorriko, eh? Bueno, gaztetan da goratzen batzuk, ba, bueno, karrerei irabaztiaren da imitentezten txuleta jaten da hori. Metodoi ere biltzezen duten txuleta jatea dela. Hori, oin behuztia da ibiliko dala. Eta gaur gauean, pintxopotean ibili behar duzu edo? Alegin dugu gaiuk, baina asko nien, pintxopote apurtu. Gehiago ez da hemen, jatetxo batean lasko jan, eta, bueno, ardo pizkat beran, da, ez da txarra. Ez da txarra ez, ez da txarra. Bueno, esan beharra dizut, nire umetako idoloa zinela, baina mendiko, eta gaztetakoa ere, eta mendiko horrea, eldu garaikoa ere, nire idoloa zinela. Bale ba, eskerrik asko. Hoin jarin bizu. Eta, bueno, ez dakit, Asier, badakit hau ez dela pintxo bat, baina... Asier, non ibilikotea? Bueno, ala porrei. Ata porra. Nire nahiz txekize, Andoni. Andoni? Ah, kaixo, Andoni. Eta zu ere hartzaia? Bueno, hartzaia nik gazta egin donik. Eta zein da prozesu, haula, harin-harin kontatzeko moduan baldin bada? Ba, bueno, batzen da besardetxek, eta doie handan tankera. Eta gero gaztean gain bioten nien, botateot kubara eta bintzen dutaz aspak. Ah, buelta mantien dituzten ze hori. Azten da mobietan da berotzen. Gero botateot zitaz fermentuek eta ja aietan da nien 31 gradutera, bale, gatzaria botateot. Aha. Bintzen dugu sortzapak eta preprensa bintzen dugu. Erduan, hemen sartu eta hogaxe. Bai, eta taten dugu zen nien, ja buelta eman eta datozuna. Salmuerara. Salmueran saltzen dugu, eta gero hori gotila madura zinera. Bukatuta dituzuen gaztak izango dituzu, noski. Bai, eta probatzerik izango dugu, hola. Bai, bai. Asko ez, baina, apurra bai. Apurra bai, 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 ez dugu, ez dugu asko. Kaixo, eguerdi hon, hau zein da, orduan? Anaiz, anautzize. Ah, anaia? Bai. Beste hirugarren anai bat, baina zenbat anai zarete? Hiru gara, beste izen da txiki izen da. Ez dugu beste anairik aurkituko beste lekuren baten, ez da? Sekretu, no? Bueno, bueno, erki, erki. Aizu, itxure ikusita, zaitut ba hartzai baten itxurarik ikusten. Bueno. Zinda zure afizioa hor? Azaldien mundu eta... Eta azaldien munduan barruan, zerbait berezirik egiten duzu? Bai, rejoneo mundu ikusten jatek egiteko. Beraz burtzikaria. Toreroa duran. Zein da zehazkizuk egiten duzuna zazen plaza batean? Bueno, gauzi da, zezena zaldizekaz, bat tore hau, ez? Aha. Eta, ba, bueno, da toreo modu, baina zaldizekaz, ez? Ia zan da. Po, primerakoa. Mazu, primerakoa, fin-fina. Zer bat kilo gazta egiten dituzue, adibidez, urtean? Ba, urtean, ba, 6.000, 7.000 kilo edo, inguru. Bueno, aizu, aukerari dago zu akzioan ikusteko banderiekin, da... Ba, edo nahi bat zuzu? Ben, ba, edo. Bueno, ba, beste dira, guazen zaldik ikustea. Ba, ez ba ere, pusketa bat eramango dut energia hartzeko, izuet. Ze, zaldi zoragarria benetan, eh? Nola du izena honek? Eskalibur. Bueno, ba, guazen eskalibur, guazen aurrera. Beharrezkoa da ze hau egitea, koleta hau egitea, zea, hori estetika kontua da. Bueno, bueno, ba, aurrera. Urduri xamar dago edo nire... Bueno, biherrak egon die landa honetan da. Ah! Ibertzen dago, putxera.
hau, guztio izango litzateke lanean hasteko nolabait, ezta? Bai. Bale. Ikusita ez du hain zaila ematen, noski ordu asko eskatuko ditu horrek, baina, bueno, printzipioz nahiko eroso ikusi zaitu du, eta... Nahi bat ezu probau? Bueno, igoko naiz bai, baina olako piruetak iteko ez dakit nola moldatuko naizen. Ez dut ikusi. Bueno, bale, venga. Bueno, badirudi ez duela kasurik egingo. Excalibur, ea. Lagunak egiten garen, eh? Venga, tira. Venga, oso. Que me mira y me desnuda, una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, que me hace sentir mujer. Hola, ingelesak bezala, horrela. Andoni! Hiltzea ez nik bi banderila dauzkat buruan sartuta, eh? Oh, aizu, Marino Lejarretak ez dizu salaketa jarri. Salaketa? Txuleta jatera gonbidatu ninduen. Ez dakit, nola bukatu gugun horrela, txuleta hon bat janda? Oh, badakizu zer. Beira, eh? Eta horrela esango izut. Ez dut gehiago edango. Eta ez zigun beste zerbait kalte egingo, eh? Akaso ba, dantzaren bat edo badakizu, ez gaudela ohituta gerria mugitzera. Dantzaren bate? Ze demontre ibili zinen zua. Izenetik hasita, ze taberna kuriosoa daukazuen, ez da? Bai, bai, nire kuriosoa naz, ba taberna ere kuriosoa izan beharko, ez? Eta zer dela eta nolatan jarri zen dioten txoria dut maite izen hori? Bueno, apurtzo bat askatasunaren inguruko hausnarketa bat edo olako, zer. Guri askatasuna asko guztetan jakuz, entzu guztietan, eta horban ba horti doa kontua. Kaiola guztiak ikusten dozuen ez zabalik dauz. Guk hemen beti atea zabarik, eta kontua hori da, apurtzo bat, bakotza gure dagoen aitie bizitza honetan besti egin minein barik. Eta zer eskaintzen dezu ez? Bueno, ikusten dut, koktelerak dituzuela eta ze koktel mota egiten dituzuela, zein da bereziena? Bueno, ba, bereziena hemen egia esan da mojitoa da. Era klasikoan egiten duzue edo bereiz? Badanetik, badaukagu betiko mojito klasikoa, kubatarra, benetakoa, benetakoa, eta gero orain daukagu be balsk. Euskal mojitoa edo mojito bask deitzen duguna, iparraldeko likore batekin egiten duguna. Bueno, ze osagarri ditu Euskal mojito horrek? Bueno, erabiltzen dugu limoi eta lima zukua, azukre zuria, beti mojitoentzat, eta gero rona botabarik, botatzen diogu, bueno, menta noski, baina rona botabarik botatzen dioguna da izarra likorea, iparraldeko likore hau. Erakutsiko zen idak egiten, tita batean, ez dakit. Euskal egin mojito bat prestatu, venga. Ilusio egiten dira, ez du. Venga, barrura. Ederki! Hemen limoia daukagu, ezta? Hau limoia, bai, berki, bai. Hartu dugu tila holan. Buelta emango diogu, eta laura arte kontatu behar dugu. Laura arte, bai. Bai, bat, bi, iru, eta lau, fuera. Fuera. Horki txitxo jauziatzu, ez dakiz ergaitik, zer alibi izaren. Baina, bueno, berdin da. Gehiago botako dio? Apurtzo da gitzo, bai. Eta bost, eta zei, eta zazpeta sorti. Venga, nahiko. Azukrea. Iruko jarakada. Ez bi, barkatu, horri bi. Bat. Euskalduna dela. Euskalduna, eta hor da. Kubatarrak azukre gehiago bidabe, bakizu da, azukal! Erki, hau naztu egingo. Eta hau naztu apurtzo bat. Euskalduna, azukre gutxixeago erekin. Eta hori importantea dana, menta. Oh, ze freskotasuna. Venga. Zuk izarra, eta nik rona. Venga. Bale, hau gehizau. Bale. Zeir arte. Hoi, bat, bi, iru, lau, bost, zei. Izotza. Bat. Bi. Nik ustez nahiko. Eta oin. Ura gazakin, edo soda, edo nahi duzuna. Hori berdina da. Bai. Kubatarra, bai kubatarra eta bai euskaldunaren zat. Hala, zuretzat. A ber. Hau zen bat kontatu berre da. Oin izotza. Frape ditzen zaio. Venga, ba. Oin pelatu dirako dugu. Ez pa. Movida putzo bat,
Eta ala, txin-txin. Hon egin. Bai, berrin. Aizu. Zer. Jo, hau euskal mojito izango da, baina behin hau edanda, bat kubatarra sentitzea, eh? Ja, dantza egiteko gogoa sartzen zaituta guzti, eh? Dantza ikasti begure dozu ala, erakutsiko zut, eh? Bai. Pauso pare, bau, esteik ez. Salsa, batxata, merengue, reggaeton, danetik erakusten dut. Oinarrizko pausoren bat besterik ez, eh? Nik euskal gerria dut, badakizu. Lan. Bai, zuke gerria puskatu daukazu edo ez da euskalduna hori, eh? Bada, euskalduna, bai, ver, Durangokoa. Bai. Nei gauza errazak erakutsi, eh? Erraza, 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 bueno, batxata apurtu bat ordu nengo du. Hau ez da batxata, batxata oinaziko gara. Bat biru lau, bose izazpi sortzi. Bai? Bat biru lau, bose izazpi sortzi. Bat bi, iru lau, bose izazpi sortzi. Bat bi, iru lau, bose. Oin gerriz apurtu bat mobidu. Sei, izazpi sortzi. Eta musika entzun da nik ez dinetan, nik zenbakiak eraman berdituzela. Bat bi, iru lau. Bost, zei, zazpi, sortzi, bat. Buelta? Bost, zei, zazpi, sortzi, bat. Primeran, eh? Naiko ondo, eh? Bai, zuk uste? Bai, bai, bai. Ja, nekatzen hasi nahi. Gero gaba, zemen ikusten nahi zaitut, eh? Ah, bai, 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 bai. Bueno, etorriko, nahi, bai, ez dakit. Ingurukoak pixka bat edanda baldin badaude, obez, eh? Irudituko zaile, bueno, obez dantzatzen bueno, dut. Bueno, ba, mojito edango dugu, eta listo. Olako pare bategaz, ja. Niko behiruko dozu dana. Eta beste irudituko zaile, primeran egiten duela, oso plana. Kontuz, mojitoarekin, eh? Barkatu? Ep. Pintxoa prestatzen ari zara edo? Bai, prestatu bier. Gaur pintxopotieko guta. Ba, erakutsiko egia zo batean venga, bat. Torri. Barkatu, eh? Venga, venga, aukera gerate. Aukera hau ezin ergandu. Ba, pintxo medeko da txinatarro egitue, baina gure produktuekin egin da. Ordan erabiltzen dugu. Olabe arategiko odolostie. Txon, barkatu, eh? Barkatuko egazu, baina hemen olabe baino zerbait gehiago jartzen, baina oso ez da erraz esatie. Olabego geasko etxea. Jo, gero nire abizena zesango dute. Olabe bakarrik esaten dut olabe eta jazta. Olabego geasko etxea, klaro, olabe. Olabe eta jazta. Olabe, nen? Bueno, gero deko baserriko asa. Asa. Mungo kimuak, hau da baba tipo bat, baina asiakoa. Eta olizue. Ba, bueno, ba, pintxo hobeiteko, egiten dana da. Odoloste apurtzoa frijitu. Bai. Botatzen jako mungokimuak. Apurtzoa soja saltza eta gero bebai asa. Frijitu dan aiten da eta geritzen jako onelako ara, onelako gauza bat. Dana ondo nahastuta. Ondo nahastuta. Odolkia eta, dena ondo txikituta. Da, odolkia txikitute, asa bebai eta bueno, eta da masa brik. Masa brik. Ondo. Eta orduan hartzen du apurtzo bat. Bai, zuk ere gutxi. Bale, nik zure pausua jarraitu bai. Ditut, eh? Eta ointxe, tolestu bida. Holan, bueltatxo bat eman, eta ointxe, alde bizek, tolestu. Bueno, nik nire alkando erak tolesteko bueno. Ere, arazoak izaten ditu. Hau errezago da, tolestu egiten dugu, eta jaba da. Hoi beruntza, ez otetako. Eta hori izango zen, gero deko alioli balde... Ibarako piperrakin eta piper bat. Hase dutxe. Era. Bai. Era. Bai. Primerakoa. Bai, eta hemengo produktua erabiltzea hori da gure... Garantzitsua eta polita. Hori da. Mila esker. Oso gustora jatez. Baina gusunarako hemen gauz. Ba, bai, gueltako duko naiz, eh? Hau probatzea, baina hori, hogitarteko tamaina batean, bai. Tamaino ya XXL, ez? Mila esker. Venga, zuri, agur. Aizu, barkatu, ba. Ikusi alduzu tipo ero bat korrika Marino Lejarretaren atzetik? Hm? Ba ez, ez dut ikusi, nio bez, ez. Hemendik ez dut ikusi. Aizu, haze hotel puska, hotel ederra, eh? Bai. Ja. Galdera bat, jatetxerik baldu hotel honek barruan? Bai. Huh? Ikusterik badaute? Bai, arazoarik. Igon da, erakutsi batzut. Ederki. Eta hemen, pintxopoterik egiten duzu, eh? Ba, lehen egin ginen, oindela 6-7 bete itxi ginen, lana da, lana
nahiko dauelako ta ja, normal. Baina asteburutan daolan egiten dugu ze pintzolan apur bat landutsu hauek eta ah, bueno oso... eta bueno, hotel honetan ere izarrak eta jende famatu ere ibiliko da, ezta? Bai, etorten diez. Uh-huh. Gaur be eneko bobeda mendik ibili da. Bai? Bai. Eneko bobeda Atletikeko jokalaria, mendik dabil. Bai. Uh-huh. Pintzoa gero guru zuen gugaz eskatzien. Bai, oaintxe boltazka bat emango dut hotelan zehar, eta oaintxe joango naiz, Zuek lasai zuen... Eskatzien itxango atzut, eta... Bale. Gelak hemen goian, ez da? Bai. Eneko? Oh, barkatu! Oh, Florence? Eneko? Bueno, ese es barkatu. Kaixo, txakolin bat aterako diazu, mesedez. Ara? Eneko bóveda? Oh, ze kasualidadea! Kaixo. Zure bilari nintzen, hain zuzen ere. Futboleko izarra handia zaren ezkero bizia asko aldatu zaizu edo momentuz... Izarri izatetik oso urrun da izan dino eta... Beraz momentu lasaia, eh? Pintxopotera lasaia atera zaitezke, beraz? Ba, beste dozeinen moduan. Ambiente hona goten da gainera herrian eta... Uh-huh. Nik ez daukate ohitura hundirik joateko, baina joan alko nitzake lasai. Hemengo sukaldaria lagun handia du, Iñaki. Eta holako pintxo ikastaro azkar bat emateko berarekin geratuta nago. Lagundu galdia zu sukaldera? Ba, ez da eta usartzen hazen. Bueno, bion artean zeo zer ginko dugu lasai. Asier versus Athletic, oso ondo. Bueno. Posturen bat edo, Asier? Jarri zeuka postua, bai. Irabazten dauenak, masajea jasoko dago beste gandik. Ara, masajea baino... Masajea... Erotikoa, ez. Final feliz, ez. Masajea besterik gabe. Bizkarra purtsua solta. Fisioterapeuta, antzea, masajea, muskulok bizkat. Hori da. Hemen deket ogizati bat, da pan de nuezaz, ipasaz, ipintze hotxiu, una tostada de... Bai, esan. Zagarrezko tostada bat. Bai, hori da. Eta gero, egingo zu ekipula bat, sartaian, deko zu esenen. Olioa, azukrea, eta reduzion de molina. Hola? Ah, bai, jazta. Bai, oso erreza, nire oso erreza, baina zuek deko zu, Eta gero, gainean, hori da. Mi kuit, edo fua... hau da fua fresko. Hau da fua fresko. Bai. Nora botako ditugu zeak? Ba, lurrera ez, ontxe bertan da... Julianan, Jode, ba, orduan berandu nabiz. Ez Brunoa, ja. Juliana. Es que ordu baina noen... deko zuen beste erdi bat. Ja, orduan honek ez du balio? Hori nik erabelikot. Ah, oso ondo, nik lan egin da gero zuk erabelikot. Karo, horregaitik. Aprobetxauen biot. Tani zuriko biot. Mugiru, apurtxu bat, oso ondo. Hori ere ondo egitea, ez da, ez da. Ola ibiltzea, oso ondo. Kozinatzen ari garen bitartean, zerbait eraldezakegu, ez da, edo... Bai, alkohol gabeko zerbait. Edo alkoholduna. Zer gertatu da hor? Despistatu naz bos minutu eta zer pasau da? Berea erre egin da. Erre egin da, berea. Eta zen bat azuk egotako diogu? Ba... Hona hortuta. Mendauz, hogeita amar, derrogei gramu. Danak. Bai, bueno. Dari, ba. Apur bat erre egin jatzu, Zeini, erre zaio? Nik uste nire ikutu emango dio dela, Bai? Bai, txakolin pixka hor botako dio dela, Bueno, hori zure eskuetan. Artuku fua. Fua. Eta plantxan markauen. Markau? Bai. Baina beste, bat. Eta... Apurtxo bagetxu hau. Hola, xipa. Lehenengo hau hemen. Oixo. Tita. Bien. Hora bepula gala, hori. Hasta aquí, Tak. Azken programatan ere asko erabili izan ditugu pintza hauek. Oh, ze polita hauek gainean, ze. Jak. Pena saltza zuririk ez eukitea, ze polita delituko esan gorri honekin. Ez, hoi pentsatu dut, baino ez dut kombinazio horik ikusi. Bueno, gorria bintzat ipiniko dugu. Hori. Ai. Gaina zuk aukeratuko duzu nun masajean egin? Bueno, irabazten bada. Ja. Parkatu?
baina txakolinaz pasabin zara. Sentitzen do. Ba, gauzat esango izut, ez da nere ideia izan, oza, gure zuzendariaren nahi izan. Ah, bai, ba, oso, txartu. Bai. Jakin behar da galtzen be bai, eh? Bai, bai, bai. Ni oso galtzaile ona naiz. Ah, bai. Nahi bat duzu, probatu? Nik ia klaru dek, eh? Emaitza... Bat eta huts. Bat eta huts. Joder, ba orain. Hemen hibilita gero. Ja. Ibertzen dut olako neke bat. Bai, eh? Nik uste dut. Ondo, gemelotan, ez da. Apur bat berago, apurtxo bat berago. Oso ondo. Oso ondo, eh? Atletikeko jokalari batekin masajeak hartu eta ematen hasier. Ez da dirudiena, eh? Normala lepoko minez esnatzea. Bueno. Ikustekoak izango ziren zu tabernan izandako dantza latino hoiek, eh? Puerto Rico me lo confirmo. Isildu mesedez, eh? Zure hotxa taladro bat bezalakoa da. Ja, joder, oh. Begira. Momentu hartar arte nahiko txukun genbiltzan, ez dakit zark eragin zuen alako buruko mina. Txantonesa taberna arrakastatxua, ez da? Bai, bai. Zuri izena? Gorane. Kaixo, Gorane. Kaixo. Bueno, Josema Azpeitia bidalita dator, eta esan dit hemen kriston paella razioak ematen dituzuela. Egia da? Bai, oso gozuek. Abai, eh? Bai, bai. Hala ere, hemengo Inigorekin geratuan naiz, zeren nonbait hasi daia prestatzen, hemengo pintxo fin batzuk ere, oso goxuak eta oso ikusgarriak ala da, ezta? Bai, bai, egon hasi ikusten eta itxura oso ona, bai. Inigo, hementxe dago? Bai, bai, barruan dago, bai. Ongo gara? Bai, bai. Inigo. Epa. Aixo, nire zai ez? Bai, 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 bai. Bueno, ja, hasi zara ja prestatzen ez? Ba, bai, bizkatxo bat bai, hemen dekogu tuna, ba, da... Tartaki bat, da fusion bizkatxo bat egiteko. Tartaki? Bai, da hemen... Tartar eta tataki? Hori da. Eta deko bizkatxo bat ba, kombinatxeko ba, hoja de ostra bat, hemen gue. Eta besti edak arga kodion. Bueno, eskizu, Ferran Adriarekin lan egin dago azara, ez da? Bai, Bullin. Bai. Da? Nolakoa da horrelako maixu batekin? Nire txako ba, fantasia bat, ara joeteko. Ametxa. Ametxa bat, exactamente. Han ez ziren egingo horrelako pintxo ondi horiek eta, eh? Txakaz betetako gi zati horiek. Horrelako nik etzan han egiten el Bullin, ez da? Ezkatzen igual bai, eh? Baina kanpuen ez. Ezkatzen, gure txako bai. Bientzako galdera bat, eben Euskadin jendeak zer jaten du gehiago edo, ze sale gehiago da, pintxo fin eta txiki hoiena, ala haundia eta sendo hoiena. Denetarik da nire ustez, eh? Denetarik. Jende asko igual pintxo jaten dagoela betetzeko, gasetzeko, eta beste batzu, ba, igual probatzeko eta holan, ba, pintxo fina. Hori, ba, gozio badeko zu, ba, haundize. Ba, nik beti izaten dut, gozio. Nire. Bueno, zer gehiago daukagoa, eh? Ba, hemen dekogu Euskal Oreo. Euskal Oreo. Oloste, baserriko Dolostie, gazta krema bat, eta bekue da piparra krema bat bai. Eta hemen zagarra pizkatxo bat. Bineku, hielo pizkatxo bat, hieloseko pizkatxo bat. Da, puestan eszena bat bai eiteko pizkatxo bat. Eta izotz lehor horrena edo, hieloseko horrena. Ikusi ezakegu zerbait? Bai, bai, bai. Gostatzen duzuen? Bai, hamar segundu. Hamar segundu etxoiten dugu, prestatu arte. Bote da, hemen deko. Ikusti da, berrik. Gura, ostere gau, eh? Ara! Ben sorginkerietan azteko, eh? Magia bota. Bueno, eta zer gehiago, higo? Hori da, ba, tortilla, patata. Hori bai. Patata tortilla, hori bai. Baina oso tortilla txikia ikusten dut ikor, eh? Da, de... Eperraren ba, arrautza. Eta beraien kutsa horretan jarrita, ez da? Eta hau da, tortilla txoizo gaz, tipula gaz, eta hau da jazpiko gaz. Probatu dezaketo horietakon bat? Artu, bai, ba. Eperraren arrautza. Bai, bai. Osoa, eh? Bai? Bai. Aproba tortilla, bai. Mira, txorizo ana. Txorizo ana. Gehiago betetzu eta. Gozuena, eh? Ara, hemen ekartzen dira duna? Txakolina. Txakolina? Bai. Izot lehor horretien. Garo, hemen dago izotxa, atxien. Aha. Nasa jandu nigo zu da, bera. Berdea eta pozima bai... Zudurretik eta guzti izartez daita izu. Bai, ba. Hoi, zuz.
Jode, hau bai dala. Goi mailako sukaldea izueñego. Voltatuko naiz, Ah, bai, hemen daude produktoreak eta horiek ordenduko izute. Bai, ni artista naiz. Diruik ez daukagu. Autobusa, ezta? Aio, mi esker. Venga, bagur, bai, gerarte. Bueno, hau da beraz Komika Taberna. Bueno, lagun batek aholkatu dit, hona etortzea. Ezta, ba, Durangoko pintxorik onenetakoak jan nahi baditut behintzat. Bueno, horta gabiz. Zaitzen gara igual eta tipiko horiek dano jaten dugune txien eta hori, ba, gu ematen dugu ba, buelta bat, ba, teknika berriak. Eta bueno, eduki aldetik ebai, bai, bueno, oso tradizionala diren produktu. Bai, hori da, hori da. Eta ze, familiatik datorkizue pintxoak egiteko... Bueno, zukaldaritza bai, ba, nireita izan zen, zukaldari bai, eta gu, ba, hildo hori jarraitu, ez da. Pintxopotearen barruan dagoen taberna bat izateko, ez ditut pintxoak hemen barra gainean ikusten. Claro, claro, hori da, gure berezitasuna da hori. Gu ez dugu barran, gu dugu arbelon, horretan dugu pintxoak, eta gu zuk eskatzen duzu, eta guk egiten dugu momentu horretan. Ah, ara, bai. Alankarta hori. Claro, hori da. Da bizkat jateko, bizkat, ba, hori. Ja, baina adibidez hori ikustu, langostino al vapor de txakolita, hori, momentuan egiten? Momentuan egiten. De huevo karbonizado, ditzen duguna, da bizkat errezeta hori huevo rotos, baina eman dugu beste guelta bat, eta, bueno, da, egin dugu lan kearekin, eta, bueno, da, oso visualak diez, eta, bueno, gero, deko trampanto jo batxuk, bai, iruditzen da, kausa bat dela. Ja, kausa bat dela, baina beste bada, hori da, irudietan bezala. Hori da, baina baduzu ikusi batxuk, ba, ikusteko. Bai, nola egiten dituzun, probatzeko, noski. Bale, ba, bagoz, eh? Pintxopote, na-na-na-na, glu-glu-glu-glu. Pintxopote, na-na-na-na. Trampanto jo izanik, asmatu behar dut, zer dan hori? Zer dan hori, zer dan... Ederki, bueno. Ah, etzan tomatea. Zer? Bueno. Zer da, Inigo? Bueno, izena esango txut, izenekin ja jakin musik izkatzen gara. Bueno, deitzen dugu hori, tomate la perdiz. Eta hau egiteko, a ber, ondo ikusten bidagoen, hemen kanpoko gorri hori zer da? Hori da tomatenen zukoa, tomate zuko horrekin egiten du gelatina bat, eta barrukoa da, perra eskabetxatuta. Bueno, ez dut asmatu, beraz. Bueno, eta hemen... Izena esaten da, txokolate con churros ditugu. Zergatik? Zerztu duzu ba. Haragia. Hori bai. Bai, ez da? Eta zer du honekin nigo favorez? Bueno, hori da zukalki bat, ez da? Eta, ah, beraz, txokolatea izan beharko lukeen hau, zera da? Bere saltxa, baina ze ideia zora garria. Ikusten dudanez hemen... Azukre poltsatxo bat dago, ez da? Ez ez da azukrea. Gu azukrea ateratzen dugu, eta gero barruan sartzen dugu, gatz bat berezia baconek gatz egiten dugu. Eta horre, sartzen dugu hor barruan... Irugiarraz egindako gatza, hola? Bizkate... Gatz itxurarekin. Ogi bizkatzo barekin, bebai. Eta hona botatzen da? Hori da. Eta gero zapore gehiago moten dago. Nahi baduzu bat egiten... Biok elkarrekin? Zuk erabakitzen duzuna, ingo dugu, jende engainatzeko. Oso du. Hortarago, behar dugu, turroia. Turroia, bai, turroia nantzadeko, bai. Hau da, haragi, okela, ez da, zukalkikoa. Hoiten dugu zukalkin, normal, hartzen dugu haragia, txikitzen dugu, eta gero pasta modu egiten dugu lan, eta prentsatu asko, eta lortzen dugu lan lamina hori zalako. Eta txurrak, ba, formak egitxiko, ez da. Beraz, hemen oain txurron formak egin. Hori da. Irinatik pasa. Gero arraltza. Arraltza. Eta gero, hau da, erabiltzen dugu gi berezi bat, eskatak diz, ugien eskatak. Ah, jo. Di espizka gogorragoak, eta sortzen dugu hori txurro hori forma mantentzeko. Ez dakit, ba. Buskatuko zaidan edo ez, oen hemen, tararik ete bi. Hola, txiko. Nahi kondo? Bai, bai, bai. Eta oain, zeiten dugu horrekin. Bueno. Eta duzu niz hartuko? Bai, zure eskuak dira, beraz zuk erabaki. Zartzen dugu hemen. Hola, ja deko ja txurren antxa. Bai, eta kolorea ebe bai. Hori da. Horrekin. Eta duzu hemen. Eta kenduko eta gozera da. Hortara, hau zondo. Azukrea ingo, azukrea berezia. Eta hemen sartzen da. Sartzen da,
Hauxe. Bai. Hau da, irugiarra berrinduta, baina hau litzateke... Bai, sartzen dugu labean... Irugiarra, bai. Eta egiten duguna labean oso fuerte, eta geratzen da holan, krujientea. Bale, bale, bale. Sartzen dugu pizkat ogia be bai, bai, eta pizkat da, kipula. Guzti hau birrindu, horrela geratzen da, eta hau sartuko genuke hemen, ez da? Hori da. Eta gara hori egiten duguna, sartzen dugu enbasadora batekin, eta ja geratzen da, ja... Azukrea normala. Txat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 
Baxe, txurroa sartu egiten da, txispun, eta azukrea hemen non baita. Zorraza da azkarra, ez da? Horren badakin nola sentitzen diren alemaniarrak, Ibizan esnatzen direnean. Ibuprofenorik bai? Ba ez, baina kilok hartuko nuke. Ez dakiz zer gertatu zen, eh? Ni ordura arte txintxo ibilin nintzen. Ni ere, bai, ordutik aurrera hasiko zen dena nahazten, eh? Bai, gero oso gauza arraroak gertatu ziren, eh? Baina oso arraroak, eh? Txakurra gogoratzen ditu talde guztietatik. Txakurrak? Andoniz, eh? Barkatu. Bai. Zer dela ta hemen hainbeste txakur ta hainbeste txakurren jabeta? Bueno, ba, hemen Durangoko elkarte berri bat gara eta pixkat igandean egin behar dugun ekitaldi baten aurrekari moduan ba, txakur poteoa prestatu dugu. Txakur poteoa? Txakur poteoa, bai. Bueno, ber, elkarte hori nola du izena? Durando. Durando, ah, oso originala, Durando. Bai. Egiten duzu txakur poteoa? Txakur poteoa. Zer da txakur poteoa? Ba, txakur poteoa da, potea jabearen zako eta pintxoa ba, txakurraren zako. Ara? Bueno, pintxoa gaietak. Baina, bueno, ordaindu jabeak ordaindu beharko dut, bai, bai, claro. Batzutan berak eruten dau kartera, eh? Baina normalean nire, nire kartera tikertatzen da. Baina, baina, ezkorta. Urko eriztik. Opa, kaixo. Bueno, txainaz. Gaietak protu. Ah, zuari ze txakurraren pintxo hauen jaten. Zainate guk gero horrekare janditzazkeula. Baina, ze hiru egiten, eh? Lehor xamarra da hori bai, baina izan ditaukala irina, atuna, eta ez da idolako beste usaren. Ez jantzik ez diferik. Ez. Aizu, Indra, nahi zu ez da, bai, ez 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 begira, ez ezaguna garela ez da, ez da fiatzen. Aixanda, zuken nahi dezu ez da, pintxo, ez da txoa, igual, hartuko bain besteko gaietak gine. Erki, aizu, ba, mila esker, zuen baimenarekin beste taberna bat egun nahi, txakur, poteo, nahi buruz zerbait jakitera. Bai, erta, aixan. Mila esker, erte, venga, erte. Barkatu. Ondo? Ondo! Bai, ni primer, zu zer dela, eta hemen txakur poteoan? Bai, txakur poteoan, eta alkaterekin behitu, Aitziber, Aitziber. Noiz behit kontzinetu dugu, ez da, Durangoko azokan edo, baina... Azokan behin, bai, behitu, Eta zu zer dela eta hemen, nolatan? Bueno, txakurrekin adopta un perro, adoptatu behar dugulako. Eta pixka laguntzeko, eta... Pixka laguntzeko, hori da. Eta orain hemen Euskal Herrian gaudela eta Andaluziarrik ez dagoela Asturi entzuten, zer duzu nahiago, pintxopotea ala tragoa taparekin? Niri pintxopotea asko gustatzen zait behitu. Bai, ez que, a ber, hasi eran oso gogorra esen niretzat, benetan, oza, bai, taberna, oza, eta maitu gabe beste taberna batera, baina ja behituta nago, oza, ja euskalduna, daiz. Ondo. Aitziber, eta zer esaten diazu Durangon sortu den, ekitaldi honi buruz, txakur poteoa. Ba, polite da, eh? Polita ez da? Pintxopote baterako, txakurrekaz eta pertsonakaz, fenomeno da. Zorionak, Durangoko herritarei, ekitaldi honaket, eta ni ba ez dakit hemen murgilduko ere esan didatenez. A ber, txakurrak lagungarriak omen dira ligatzeko. Ah, bai, bai. Claro. Ez dakit, baina saiatuko nahi, txakurren bat eskuratzen. Ni hori da, ibilizkero, berarekin ibilizkero ja norbaiten urbilduko da. Baten daki, Reyes, baten daki. Bai, saiak erain bida. Bai, gran, barkatuko iazue, baina bilanoa. Bai. Txakur politen bat. Sorte hona. Bai, eskerik asko. Egongo geha, Bai, noski, venga, aio. Aba, Natalia. Bai, izan. Barkate, txakurra utzeko diozu minutu batzutarako? Bai, baina gontzak bebai, bale, bazpadan. Kaka egiten badu. Kaka egiten badu, kozakazo bai. Ega, txakurra nahitzakiarekin pixka bali gatzen duela, edo? Ba, ez. Eh,
Felix. Coño, Asier! Aspaldik hori, zen no. moduz? Ba, begira, pintxopotea aztertzen Euskal Herrian zehar, ta gaurkoan Durango suertatu da. Gaur, eh? Ba. Bai, bai, bai. Bai. Pintxopoterako tokirik egokizena. Hori da, ardoon bateateko ze leku gomendatuko zenidake. Hori, ba, ontxe ninoien, saltzanera, bertako usa ba, Iñaki Oribe laguna hunduz edot, da ardo onik inon hartzekotan antxe bertan. Bueno. Erdunik gaz. Bueno, hoize ba. Kamehame! Goi irlaria izanik, txikitu egingo zaitu usted! ¿Qué te parece? bueno, jendeak zure ahotsa entzunda, bere ala erlazionatu du vegetarekin. Bai, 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 bai. Bueno, eta guzti horretaz gain ere, San Mamesen speakerra zara. Asier, baete da hori baina horre handiz jauri. Venga, gusan barrude. Esta. Roberto! Ba, Feliz. Bertan marketing egin je, hau izutzen dok? Kaixo? Ni bera bai, kaixo. Ah, berez, eguenetan egin dana, beste ritzen, beste lekuetan egin dana moduen, pintxopote hemen egin dana da, eguen saltzan da. Pintxopote berezi. Ba, lau platero, bost, desberdin, baina oso, ez dakit, elaboratu zukaldaritza, miniatu zukaldaritza edo, eta ardau desberdinekin ustartu. Olako katan bat improvisatuko genuke, gure arte. Baina esaten mustazu ardau dastaketa bat. Boa, ardau dastaketa bat. Bai, beste lagun bati dituko diot, Andoniri, eta berare etorriko da kata hau egitea. Bai. Venga, ba. Zer, Asier? Zu zauden tokira joateko? Ba, saltxan, azkar. Gaur ez dut nahikoa korri egin antza. Ikusi bereizteko kapasa gara. Oso ondo. Hombre! Ara, hemen Andoni. Hau, Andoni. Kaixo. Kaixo. Andoni. Txaldean. Andoni. Hau, Andoni. Roberto. Ze txakurru zain da karkizun. Bueno, begira, kontua da hemen saltxan, hemen, uste du leku aproposena dela kata bat egiteko. Ausartzen bazara, noski. Basate ere. Ba, besterik ez dugu, ba, ardoak jarri eta kata egiten hasi. Bize die upategi bereko, launa upategiko, guardian dago. Egi ezen nahiko erreza da, ezen dago. Guztiz desberdin. Espero ezagun guztiz desberdin. Ez ez baina arte, kata itxutan ez dugu bat ere asmatu. Egia esan. Antoniri lehenengo? Kata itxua egiteko, eta non dago gure zea, non dago begiak estaltzeko zea. Ez du txinatarrik aurkitu. Baina guztiz desberdin edi ez da, bueno, hartu. Hemenik hartu. Beratze karbonikoen ardauen ezaugarri nabarmenetako bat da kolore hau dokon, ez da... Gerezi kolori, eta gero ertzetan, menizko ditzen den horretan, esan degun, zelan, esan da, kardenalizio, kolore more hori, ez? Eta gero dekoz, jogur usainek, batzutan platano puntutxo bat erukitzen dau, eta oso ardau fresku eta harine da. Ekingotzau? Ba, ekingotzau, ba. Jogurra. Platanoa esan du, bai. Platanoa. Ez, platanoa horrekoa. Baina, ja, kolorie guztiz desberdina, ikusten mozu ez, ertzetako more hori ez da... Ertzetako more hori ez da. Ez da, erabili. Zena den porain jau, egurraz? Ba, ez dakiz, ez mehaz, baina ama bostila bete. Bai, Frantzian zein ebelita. Kastero egin edukoaz da, Robertan eskutik, guk egia esan, barkatuko jazu, baina guk biok ez daukagu ardoko duten ideiarik ez. Ideiarik ez. Orduan, kata hori egiteko eta kata itxu hori egiteko, hobe dugu zure bezero horiek egitea eta Felixen kuadrilakoak hemen agertzea eta bereiek egitea. Gu baino jaiuak izan gogo dira, ardoko duetan. Bueno, hain jende aditua topatu dugunez, ba bueno, pixkat zail xamar jarri dugu oraingoan froga. Azaitezke. Despalilla. Jau, kriantza. Kriantza, beraz, despalilla. Karbon. Hemen gotalde honetara pasako gara. Ba, niretzako hau karboniko. Somatzen duzu de tentxio. Despalilla huego, oso seguro esan du.
asmatxe karbonikoa. Karbonikoa, karbonikoa, kostatu zaizu, eh? Eta karbonikoa zen. Asmatu. Oso, no? Batek asmatu du, batek asmatu du. Bueno, berdindu egin duzu, eta ordua ikusita, nik uste du bai... Desenpatatu baino, poteatu. Pintxo potera. Pintxo potera, oie, kalea. No, ajo berdeo? Oie, kalea, pintxo potera. Giratu gure pausuak. Horro erte mutilek. Oso, no? Segi. Hala, jaso harina, azkar dikota, venga. Kroketa vegetala. Horaz eginen pizkanaka okertzen. Ardo dastaketak beti izan dira oso arriskutsuak. Bai, euskaldun batek apustuak serio egi hartzen ditu eta horrek bere arriskua dauzka. Hortik aurrera ez dut oso ondo gogoratzen nora joan ginen, zer egin genuen? Nora joan ginen? Pintxo potera. Eta gogo galantarekin gainera. Andoni, hemen mutilik besterik ez dago, eh? Rugbi ditzen den taberna batean, hasi. Ja, baina, neskak ere rugbian ibiltzen dira. Era, era. Apa, kaixo. Zuek, bueno, ikusten da rugbian ibiltzen zaretela, noski, eh? Bai, bueno, jokalaria gara. Eta ze pintxo mot hartzen du rugbiko jokalari batek? Bueno, gaur adibidez dago arrautz betea. Nola gaur dago arrautz betea? Astero pintxo ezberdin bat atagatzen dute. Ba, zukaldari profesionalak izan behar dute denetik jakiteko. Arrautz betea, begira, arrautz betea. Zuentzako ere atea dago zuet? Ostras, rubiko egin du diez bere pintxoa. Markatzu, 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 Bueno, haizu, eta zukaldean zen ibiltzen da hemen. Klubeko jentak laguntzen du zukaldean. Osea, ez dago langilerik, dara? No, daude tabernariak eta gero barruan badago astero badago direktibako jentea, edo jokalariak, edo... Eta azte honetan usto daudela eskolako jokalarien guraso. Zertan ari zarete orduan? Ba, gaurko pintxo potia egin. Ja, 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 ja. Bueno, arrautza eta zer da hori? Arrautza, atune, mayonesa, mayonesie. Zenbat pintxo ingo dituzue gaur, adibidez? Zortzireun da berrogei dolako zuen. Zortzireun, eta zenbat ara mazkizue da honeko? Bueno, izi amaitzen honek azkenak zengo dira. Ah, bai! Ah, bueno. Bueno, ez zerbait egin dezakegu edo... Ba, aldegin, ez da? Obe, aldegin. Ba, aldegin, ez da? Hemen pintxo bat probatu dezakegu da esan dute. Bai, bueno, zu probatu, nehi, ja, behiratu egin, hemen kanporatzeko behar, alpeiak inbiratu egin, beraz. Oso, bai. Bai. Ondo? Ona. Ona? Bai. Joko zua, eh? Erke, Andoni. Postengala, postengala. Barkatu eta beste bat arte, eh? Ondo izan, eh? Aio, ondo segi. Malien, amaika, kamabi, baina, bueno, batzutan alargo biten da. Baina bihar klasea duzun, ahi? Ez nik, ni ointena hori iten oposizioa. Oi, oposizioa. Zut gara oposizioa. Eta intena. Gogoratu gutaz kontrolen baten, urrengo baten aurkitzen bagaituzu, gaurez. Fija, fija, imagina, eh? Gogoratu. Fija, fija. Eta beti ere, topatzen bagaituzu, ba, 0, ez dakizet, lanetik gatoz. Vale, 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 perfecto. Honek ere oposizioa tertzen izateko. Ez da egizan, bai, zila. Bai, hori. Ah, ez? Ba, hori esan digute, eh? Zu ere oposizio prestatzen... Bueno, bueno, edati. Lanean dabil, lanean dabil, lanean dabil. Pintxo potetiro. Zu, ba, pintxo potetiro. Pintxo potetiro. Bai, bai, bai. Eta ze moduz, hemen. Oso, no? Ba, ikusi, ba, duzu zelan dago dena. Ja, ja, ja. Bueno, giroa dago, baina zu gantza, ba, girotu behar daukazu. Tabakoa. Zure bilagunak ere. Ah, tabakoa da. Kaltetu hori di, a ber, urkidi, urkidi. Ginen, beraren laguna. Nola? Ah, izan ginen. Ah, etzarete ja beraren laguna. Ezagun, ah, ezagun. Ezagun. Arratsaldeon. Hemen ze ematen dute pintxo? Pintxo bezala ze ematen? Revuelto de gulas. Revuelto de gulas, ze ematen dute. Baina korrika te da zure laguna ere, baina ze gertatzen da. Maman de... Apa, geixo! Geixo, zer moduz? Aizue, aizue, barkatu, eske... Informazio, berdugu... Que zerrona!
hoy va encerrona, tetetas. Encerrona. Bueno, ya hacemos el pincho potea, ondo, pincho potea, ondo. Tío, sí, nos ha banona. Tío, es que hace hitz jario a duende este año. Ene, beira, zero. ¡Hombre! Beira, lagun bat aurkistuko izut, beira. Beira, hau da Volpi, hau da gure lagun bat. Ni Andere. Andere, ba, bi buxu behintzat bai. Andere, nioa. Hola, kaixo. Hello. Where are you from? Where are you from? China. From China. China. Bingo pote. Bingo pote. Bingo pote. Osondo, ea eskua bultatzen dira. Bingo pote. Bingo pote. Erki. Menche. Boto. Anboto, Andoni. Anboto. Nik uste dut anbotoko Maria aurkitu behar dugula, fundamentuzko eozer egiteko hemen. Eh? Bai, ondo legoke, bai. Durango anbotoko Maria aurkitu behar dugu. Bai, mesedez. Eta aurkitzen badugu, txampain botila. Anbotoko Marirekin txampain botila. Hoi da. Oh, erki, bai, bai, hoi sinatua. Nik uste dut hori dala. Hau balda, ara, Mari! Hori da, zuzara, etorri. No, bai. No, bera. Zuzara anbotoko Mari. Que no. Nik uste dut hori dala, esetz. Pingopote, bai. Pingopote, que pingo. Guazen barrura, bueno, eskerrik asko. Pingopote. Zu ez zara anbotoko Mari izango. Ez? Hola, zetak egin da. Ez da sortin. Honek agurtu indu. Hau, pakaixo. Hola. Zure izena. Lourdes. Kasi. Beste Virginia baten bila gabitz. Oida, mirari bat behar degunerako ondo. Beste Virginia baten bila gabitz. Izena. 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 Abu? Abu? Ama balata. Ama, abu. Abu? Segaztea, mama izateko. A ver, no entiendo nada de izquera, pero... Jo, pues te echago un piropo. Anbotoko Mariren bila ari gara. Mari. Zure izena? Amaia. Amaia, oh. Izaro. Oh. Nerea. Oh. Andrea. Ta? Leire. Ez dago Mariren. Ba, begira ze azkar bukatu dugun. Etzarete. Zegertatu da hemen, osea, pintxo botan zuen, oiek izan dira, platera otaute, Logo, gazte jende hauek ez dakite, edaten ez dakite, baino jaten ez dakite. Lutxarri. Bueno, guazen anbotoko Mari bilatzen jarraitzea. Venga, de. Zegertatzen da hemen. Zein da la novia? Eskutatzen dana eta zuzentzea? Laguna. Zoriona, beti! Eta zeinekin eskontzen zara? Gentzakin. Gentza? Eta non dago Gentza? Lanien. Ah, osondo! Eta polita bintzen zaizu! Osondo! Azkenean gaztediarekin, kontxo! Osondo! Hore guztiok ez, eh? Azkenean gure adineko jendeakin. Hau da, pintxopotea, adin guztietarako balio duen adibide garbia. Benetan. Pintxopotea gorputzak irauten duen arte, ez da? Normalien pintxopotea unien, durengo nahi etorten dira, neska gehien, azte guzti baina gehiago. Zer bila, ez dakit. Nire bila ez dira etorri, Nire bila ez dira etorri. Zer bila ez dira etorri. Zu zerbaiten bila ez dira etorri. Zer elegante ez dira zuen, eh? Nire bila bat dago temen, polizia dago temen. Ja. Ertzainakin etorri da, oso ondo. Ni horregaz. Zer bat urte? Berrogeta amabi. Andoni, guazen hemendik, deprimitu egin nahi zera bat. Eskerrik asko, eh? Honek berrogeta amaika. Zorionak eta... Eskerrik asko, kaso egiteatik, eh? Berrogeita amaika, berrogeita amar urte, posible da, Andoni. Ez posible. Ona den ez dakit, baina posiblea da. Posiblea da. Hapa, kaixo. Kaixo. Aizu, beira. Gimnasio eta pintxopotea ez datoz bat. Osea, alkoholak, muskuloak birrindu egiten ditu, motel. Eolako gorputzakin, aizu, zain din behar da, eta bain uda dator.
Sí, baina ez zaitze dut, gorputza edo pintxopoti. Ja, baina ni... Pintxopotea! Pintxopotea! Baina ni zuatik ari nahi, zuainu da dator, ondartza, tal... Ez... Baina farra be bat. Farra be, ez da, gara. Ostra! Meto guetik, txokolate, txokolate! Txokolate! Hala, eh? Tableta txokolate! Ostra! Txilburrantzako tukirik ere ez da, txilburrantzako tukirik ere! Bueno, eta zuek ze, zuere, pintxopotean etortzen zara. Bueno, gero eta gehiago. Gero ez da gehiago. Bai, eh? Ligatzen alda pintxopotean? Bueno, ez. Ez, pintxopotean ez. Deitu jozu amari, bai, oaintxe bertan, tani jarriko nahi zainera. Deitu jozu. Venga. A ber, Alasne? Hola, Alasne. Begira, Euskeraz daki, ez euskeraz. Alasne, mira, estamos con tu hijo en Goienkale. Hijo, ¿cómo se llama? Aitor. Aitorrekin gaude. Moztu alda. Ez, no, Alasne, que no se ha cortado, Alasne, que no se ha cortado. Ondo dago, está formal bien. Dago, está formal. Bien, ondo dago. Está bebiendo mosto. Lasai. Eta gu gara, Andoni eta Asier, pintxo pote, telebistan. Asteazkenero, pintxo ipote, Asier y Andoni, que todos los miércoles en ETV1. ¿Eh? Está bien, plaza llegón, eta etxera oso ondo vueltatuko da, ¿eh? Pintxapote, pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Atletikeko bandera, pintxopote. Se chupito hartuko, chupito chinito. Bueno, Andoni, guta bien alde. Venga, va, jota fu, yo. Ba. Ez dut uste honek horrelako kalterik eragingo digunik. Ez, bat ere. Osea, ni momentuz ez naiz hemen di mugituko, ez dakiz egertatu zaidan, baina hemen txegeratuko naiz pixkaten. Txupito txinito. Txupito txinito. Txupito txinito. Mira, horrarte ondo gogoratzen dut, bai. Ezkenean ezan botoko mari, ez txampan botilik ez ezer. Oze gizajo parearen. Erizuna. Zer mutilak? Ederra txokoa. BOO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 O